Maiatzaren laua da ikusentzuleok Domeka eta Etxorrotx puntatik agurtzen zaituztegu izan begaur Eskoriatzarrak Etxorrotx eguna ospatzen dabit hementxe Azpiko zelaixan. Hau, baina ez da izan, debago genian asteburuan egondako ospakizun bakarra izen be, Oñatiko Olabarta auzoko jaixak, Arrasateko San Andres auzoko jaixak eta Bergarako Labagaraietako jaixak ospatu dituzte bertako auzokideak eta gu guzti hoietan izan gara. Azken horretatik hasita ingo dotzugu kontakizuna asteburuak emandako guztia jasotzeko. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera girote balde. Frenorik gabe, dala pandera, norabiderik gabeko dela, batzutan negar bestetan aldera, dudan egunaren arabera. Goizera, goizero, batzuetan erota bestetan bero. Bueno, zu berez, etzara Alto Zornosekua. Ositakoa. Eta zemoz, egon da girua? Oso ona. Giro ona, eta zane eta txoizu oso onak. Olako jaixak biharrezkoak dira purtxo bat ambienti egiteko? Bai, honek ez da belada esekulo ez, Baina gukan hauzuan laginan, porque ya zain kamino, baina hori hemen ondo txirabe. Primeran. Baina ondo hartzen zaitu, ez da hangotarrak hemen? Bai. Hombre, hiru alabata, lanian. Hemen dagotzu. Lanian. Nahi, ondo. Eta egun tardiko jaixak izan da, akaso igual egun gehiago beto? Bueno, ez da zen biharne etzi bai. Gaur da biharne ondo puente, jenti jonga kanporan. Bueno, horan ba, izan dezio biharne etzi, behin baina. Baina eskertzen dira, ez da? Oso ondo, bai, ya lo creo. Asier, hemen entzun dugu sukaldari bilizariela laguntzaile, eta zaldi eta txoixua ederrak eusela. Bai, normalian urtero itxen dau, eta inoiz ez da kejaik egoten. Orduan, bai, fiskalde entxu okuten ga, zaldia gertau, txorixua gozteri pini, eta banatu. Ikusten dutena da, hemen adineko jente asko dauela, zaldia eta jaten, auzo hontan, bataz beste adina olakoa da. Bai, gero eta geixo. Baina, bueno, betiko itxuria da, Hau itxen da, lisatik irtetzen diren, mesan hausitxe itxen zan, oitzen da, eta irtetzuzkoan, jende hausitxe, normalki jende hausitxe izaten dalako, eta fiskate pintxotxo bat emoten jaku, eta itxuria izaten beti. Egun tardiko jaixak auzoan nahikoak? Ez, baina, bueno, gaur egun, konformatzen gaz, igual izan zeikien esebez egotia. Urte aspaldi asko itxen zan, urte asko izan die potentiak, baina beste utxura batzu ziren, da gaur saiatzen ga pixka mantentzen. Agixen bat txiki dako, jende nauzi dako, eta pixkate, zaratia eta eratzeko. Baina den begok esan dozku, helburua dala bentsat egotia eta auzoan alako girua. Bai, eta jendia eskerronekoa da, atzo kaleko jendia etortzen da, tortilla patata txapelketien ginua, jendia puntatzen da, ez ezagunak etorri zien bai, orduan, pixkate, bai, girotu, pixkate, aukeria mo jendia, ondo ibiltzeko. Frenorik gabe, dala pandera, norabiderik gabeko dela, batzutan negar bestetan aldera, dudan egunaren arabera. Goizera, goizero, batzuetan erota bestetan bero, ontxotan bezala, txarra den lekuan nona ere da. Arrasateko San Andres auzua be jaixetan murgilduta dabil eguaztena geroztik, adin eta gustu guztientzako egitaragoa antolatu daue, eta gu zapatu eguardiko herri bazkarira etorri gara auzokideen hitzak jasotzera. Bueno, hementxe gau, San Andreseko alkatia eta bere kuadrilla. Ze moduz doiaz jaixak? Oso ondo, baina bero larri dau bero. Bueno, baina hobeto, Eurixe baina hobeto. Eurixe baina hobeto, Eurixe itxen da banean keja huitzen zari eta egualdion urteten danean eta hemen sombrilla ekarri duzu eta jazta. Hori egia da, Ondo doiaz jaixak? Oso ondo. Denporie, bueno, kilinko lon bala ondo. Giro ederra daukotzu hemen, lagun artean batu zari, maixan bueltan. Lagunak. Lina, Bizi, Kasi, Juana, Elena, Paula eta Pepi Golzabel. Eta danak auzokideak? Ba, hemen gue. Ez.
San Andresekua. San Andreskuet bakarrik kasi da neu. Eta bestiak ze etorri die. Ni un poco internacional, Internazionalak bestio. un poquito. Batzutan txintxo, bestetan ezigoriontxu bezala. Ze moduz doiaz jaixak? Oso ondo, azkenian urte honetan izen diesel luziagoak, azkenian ekintza gehiago sartu dauz, eta momentuz, posik, oso posik. Posik antolatutakoakin, eta maixa gutxenez jendez beteta, 200 lagun elkartu zarie, danak auzokideak ez dakit, baina auzo bazkeixa indozue, eta atzalderako ze plan? Atzalderako, gero bat hor txarangia bostetan, gero eskalosti hau amenizetako apurtxe bat, eta gero hasiko diez kontzertuak, suposatzen dugu beteko diela berriro plaza, eta hori, posik eta disfrutatzera. Aipatu duzu beste urte batzutan baino luzeoak diela jaixak, ondo pasetako denbora gehiago dago, ez? Bai, ondo pasetako denbora gehiago, baina gisa da igual jendiak igual aprobetxetan daue kanpora juteko, baina bueno, arreria ona izen da eta gustora, bai. Azken txapa geratzen da, ondo pasau eta gozatu. Vale, mi esker eta ondo Eskerrik asko. Onaren arabera, goizero, batzuetan erota bestetan bero. Bueno, hementxe gau, San Andreseko auzokide elkarteko antolatzaietako batekin, ze moduz doiaz jaixak? Oinarte oso ondo. Dana ez da inungo arazo egon eta dana bastante ondo urten da. Eskat eurisekin gatzo pare bat aldatu ingintxu lekuz eta hola, mena ez bestela dana oso ondo. Bostegunetako jaia eta egitarau antolatu dozue, auzokidientzat, Arrasateko San Andres kanpoko jende pila bat gerturatu da egitaraura, ezta? Bai, ginoz da jende gehiago ikusten da kanpokuak eta uste du jende asko etorri gala eta oso giro gondoana dau eta bai, oso luziei jaku lau aurten zubisa jende asko kanpora faten da eta holan eta galtzen dugu egun asko dieselako, mena bestela dana zora gero urten da, hori arte. Untxotan bezala, txarra den lekuan nola ere bada. Da honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera diote balde. Da honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera diote balde. Arrasatetik Oñatira etorri gara izenbe, bertan, Olabartan jaixak ospatzen dabitza auzokidiak eta Olabartako jaixak emundotzia hasiera Oñatiko auzotako jaixen denboraldi sai. Esan bezala Olabartako elkartia dauko tatzian, izan be bertan auzokidiak maixan bueltan, elkartu dia auzo bazkeixan eta ostian bertso saioaz gozatzeko aukera eukiko daue. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote. Bueno, hementxen hau Olabartako jaixen antolaketan ibili dien bi kidekin. Bueno, gaur zapatua izan da, zelan hasi dituzue jaixak eta zelan doiaz? Jaixeina bukaera aldian gabizia, 3. eguna, bixargaketan da. Eta gaur dakuna da, auzotarren bazkei bat, bertzola isagoen dabitzena kantuan, geotrikitela isagoen dira, txosnan, eta gixen bada auzoku ondako eguna da gaur. Auzoko ondako eguna gaurkua, atzo baina, aipatu dozkue, karpa jentez lepo egon zala, gazte mordua etorri zela eta baitxa gaztiak ez dienak. Ze antolatu dozu eta purtsu bat ze helburukin antolatzen dituzu ekintzak? Atzokoa gehixen gaztian dako izan zen, hori bai, gabekoa, bestela egun honeikan ziar egondia umietatik hasi eta nauzixen dako ekintza diferentiak. Atzo egise da hori jende pila bat eguela, esageraua gabian da zenbat, baina aurreko 2 egunetan bai txorimaluak egondia, dantzak, pelotia, bestia, igualdisakin nahiko suerte ukidu, ekintzan bitartia mentzet aterri egonda, eta de hecho euskisa bastante gualdi hona orduan jende pila etorri da, eta oingoz mentzet oso posik. Olabartako jaixak die, Oñatiko auzotako jaixetatik lehelenak ospatzen. Aipatu dugu, arrakastatxuak eta bitzala izaten jende asko etorri dalako bertara. Lehen aipatu duzkuzu kamaraz kanpo, lehen aspaldi jendia berando etorten zala juargaitxera auzotara, oin baina
oitxurak aldatu eta jendia atzalde hasieratik etortzen dela, ez? Bai, izan leke gu gaztea ginean, onbeiz gazarra, baina bueno, gaztea ginean, kalen ibile ginean, eta teorten ginean gora, goizeko 3 gola. Eta atzo mirenek esan da gura, gabeko 11-etatik jauen jente pila bat. Orduan, oitxura horrek aldaketa fango dira, o pandemia, o ez pandemia, o taberna gutxi, o kalidade zela baitxekuakin, baina bai asko atzo guen jente pila bat. Eta izan leke lehenengo jaixak izatian, ez, gogo espezial hori eukitia eta jentiak amorru gogo hori, kirrina hori eukitia, eta ez pasada da. Ugaldixak lagunduta, baina jente pila bat da gil, bai. Olabartako jaixetan oitxura izaten da urtero 2 auzokide omentzia, eta aurtengo kasban zuei tokau jatzu, Bai, ke sorpresa. Hori jakin ezkio, ez dakit etorriko nintzen, Porque nahi mutuen duten lotzi haulako gauzak, Zelan izaten da? Urtero omentzen daue auzokide 2 erreferenti izan aldienak, aipatu daue auzolanetan parte hartzen dozuelako beti. Hola bat da, bai. Baina nik ez da enakoan pentsau ez hola gauzek. Bertxotan esan daue zuen izenak eta zuen horpegitxuak poesia hutsa izan die. Hombre, eske, ni holako gauzak, eske, nerviosa jarten ez jania eta, Politxa izaten da. Oso politia, oso politia. Hori da betiko gauza bat. Akordoko gariela bizi guztien. Lola sortia eta plakatxua mundotzue, aurten jaiak modu berezian, dana dela etorri auzo baskarira, eta ostian bertso saioa bentzun duzue. Atzaldia basatzea, mentxe? Bazkaldu eta geho jaitxoi pixka zainate eta. Anoche nadie dice una palabra que no aguante la mirada, más tiempo que el otro gana. Sonreímos y aunque no decimos nada, he empezado a imaginarte cuando ya no lo esperaba. Honezkero konturatuko zitzien moduan debago ginen asteburuan ez da jaigirorik falta hau izan eta erreportaia hasi dugun lekutik agurtuko dugu. Bertara gerturatu dien Eskoriatzarren hitza jasoaz. Hementxe gauz Aitor Rotzazpiko zelaixan, Iker eta Iratikin, Itzartu Gazte Mugimenduko eta Gorosarri Dantza taldeko kidiekin, izen aurten zuek hartu dozue, hemen zelai hontan jarri dozuen tabernatxo hau kudeatzeko ardura, ezta? Bai, normalien jendiak hartzen dau, udalak zabaltzen dau deialdixa parte hartzeko, eta aurten apunto gare bi elkarte, eta zozketen biherrien eta batek hartu biherrien ardurana, nola gaztia garen eta holan, esan genuen dano batera iteko, eta holan. Elkarlanian antolatu dozue, zer da bertan eskaintzen dozuena? Gauza asko, daukau alde batetik pintxuak, txistorrenak eta tortillanak, eta gero, edalixak, zahardaua eta ardaua, eta, hori, eta umore hona. Umore honez, etorri Eskoriatzarrak bertara, aldapia bada goraino iristeko, eta hau sari moduko bada, ezta? Bai, azkenien betiten dan zerbait da, eta nola pintxuak eta da zen, ere hartu sartzen da, gainera gualditxa belaguntzen da bil, así que perfecto. Anochece, nadie dice una palabra que no aguante la mirada, más tiempo que el otro gana. Zein izaten da gaurko eguneko plana? Gaurko plan izan da, Aitorrez erretorri, mesia entzun. Eta gero, mesia hozien da, bokain txistorra gan, eta gero poliki berutza gutia. Poliki baskaltzeko berutza. Hori da. Hementxe gauz Atxorro Txipeian, beste bi herrikideekin, ze moduz doi Atxorro txeguna? Ondo, urtero moruen, adarre gualdixak agondetan duzkun, eta baina ondo.
Hori izan da pixkat gaurko zalantza, seguraldixakia aguantako zauan, ez zauen aguantauko, zuek dana dela, espada etorrin zaria. Torri gare, goiztxo urten du, dano moruen uste dut, erronki esan igo, zehan eta edan, eta eurixasi baino lehen jaitsi. Baina nik uste dut aguantauko dauela. Aguantako dauela, giro ederra dau gutxienez bertan, ez dakit urteroko oitxuria dan bertara etortia, eta zein izaten dan gaur goizeko plana? Bueno, goizeko plana mendi bueltatxo gainaz, hona etorri, hemen jendiakin egon, tintxoren bat oso hartu, aurten gainera joak gaztiek antelatu dago etxosnia, hordaz, dantzarixak eta dantzari da gazte pila bat, eta eurendako diru apur bat, eurek diru apur bat atera dixien, konsumiru eta ondo pasau.